Bermeoko EH Bilduk idatzi bat atera du itsasgane futbol zelaiaren etorkizunari buruzko euren kezka azalduz eta Bermeoko udaletik emandako azken pausuak gaitzetziz. Formazioak kezka adierazi du zelaiko belarra aldatzea behin eta berriro atzeratzen ari delako, horrek dakartzan ondorio kaltegarriekin Bermeo futbol taldearentzat eta bertako erabiltzaile guztientzat. Azpimarratu dute Bermeoko futbol instalazioak Bizkaiko prekario eta azarrenak izatetik ez direla oso urruti ibiliko eta herriko futbol taldeak sekulako meritua daukala hainbat ume eta gazteren entrenamendu eta partiduak horrelako instalazio kaskarretan antolatzearren. Instalazio horiek kaskarrak direla esan dute, bai penta futbol zelaiaren dimentsioengatik, bai euria egiten duenean drainatze sistemak ondo ez duelako funtzionatzen, bai penta zelaiko aldagelak egoera tamalgarrian daudelako, bai gradetan estalkirik ez dagoelako eta batez ere espazio nahikorik ez dagoelako. Gai honen inguruan, udala ematen ari den urratsak ere gaitzetsi nahi dituzte udalak parte hartzea eta elkarlana bultzatu nahi dituela sarri eta ozen aipatzen duen arren, errealitatean herriarentzako honelako gai potolo baten aurrean, udala alde bakarrez jokatzen ari dela salatuz. Bermeoko EH Bilduk argi dauka lehentasuna itsasganeko futbol zelaian belar artifizialera aldatzea dela eta pentako zelaian egin daitezken konponketa txikiak ez direla oztopo izan behar. Bekoa konpontzea guztien artean aztertu beharreko zerbait dela uste dute, kostuak behar bada ez duelako konpentsatzen. Horrenbestez, hurrengo 5 puntuei buruzko informazioa eskatu eta bai udal taldeekin eta baita Bermeo futbol taldearekin lehenbailen partekatzea eskatu dute. Bat, udal teknikariek eta udalak beste erakundetatik dituen txosten eta informazio desberdinak udal taldeekin eta Bermeoko futbol taldeko zuzendaritzarekin partekatzea. Bi, lehenbailen Bermeoko futbol taldeak zelaiaren inguruko Bermeoko udalaren asmoak jakitea. Hiru, afektatutako eragile ezberdinekin gaia lantzea, hau da Bermeoko futbol taldeko zuzendaritza, guraso eta udaleko talde ezberdinekin, egoera zein den gardentasun osoz azaltzea eta guztien artean irtenbide egokiena bilatzen saiatzea, benetako parte hartzea sustatuz. Lau, hemendik aurrera, futbol zelaiaren inguruan planeatzen diren ekintzak lehenengo egunetik bertako erabiltzaile eta udaleko talde ezberdinekin kontsultatzea, eta 5, udalak martxan jarritako parte hartzaren prozesuan, 25 proiektu ekimenen artean, futbol zelaiarena 25. tokian geratu zenez, Bermeoko EH Bilduri gustatuko litzaioke jakitea, udalak nola pentsatzen duen jokatzea horrelako kasuetan, alegia, parte hartze prozesuan ateratako emaitza horiek nola eragiten duten udalaren ekintza proiektuetan azaltzea eskatzen dute. Azkenik, koalizioak esan du herrirako futbol talde sendo batean sinesten dutela eta eskua luzatzen dietela udalari elkarlan zintzo, garden eta eraginkor baterako.